lehenengo udalean bere udalgintza programa aurkeztu zuen, eta 319 Beasaindarrei esker, zinegotzi baten ordezkaritza lortu genuen, eta Bildurekin egin genuen udal akordioari esker, udaletxean lanean hasi ginen, ez? Aralarre gaurko prentsaurrekoaren bidez adierazten nahi duena da, Aralarren izenean aurkeztu eta udalean zinegotzi den Unai Baztarrika jauna, alderretik eta Aralarren proiektutik kanpo kokatu zela duela hilabete batzuk, maioriaz hartu zen erabaki batekin ados ez zetorrelako. Bere horrek zinegotzi kargua ez zuen alderdiaren esku utzi, eta ondorioz egoeran honek eraman gaituzte ordezkaritzak Beasaingo udaletxean galtzea. Halaber, adierazi nahi dugu egoera honek ez gaituela etxi, eta inoiz baino tinkoago eta ilusio handiagoarekin gaudela Beasainen herriaren alde lan egiten. Horregatik, egoera berezi honetan, herritarrok behar ditugun erantzun bizkor eta arduratsuek aurrera eramateko, gure prestutasuna adierazi nahi diegu herriko eragile sozial zein politikoei elkarlanerako gure eskua luzatuz. Baina bereziki, orain arte udalean gure bidelagun izan den Bildu taldeari luzatzen diogu gure eskua, Aralar eta Bilduren artean egin genuen gobernu programarekin aurrera jarraitzeko. Horren aurrean, nolabait bere kargua alderdien eskutan usteko eskatuz, eta egia esan da, zerantzunik ez dugu jaso. Komunikabideen bidez, jakin genuen ez daukala asmorik hori egiteko. Eta gauza jakina da, nolabait kargo publikoak pertsona direla, juridikoki, nahiz eta moralki eta etikoki, nolabait proiektuaren izan, bakoitza aurkezten da zerrenda batean, proiektu baten izenean, proiektua uzten dezunean logikoena da eta etikoena da kargua uztea. Bere garaian, Aralar sortu zanean, adibidea jartzearen, Patxi Zabaletak utzi zuen zinutzi kargua Iruñeko udaletxean. Zoritxarren, Patxiren ejempluak jarraitzei gehiagirik.